Bale, zer da zuentzat beldur barik jarrera? Zurekiko errespetua aldarrikatzea edo zerren gainetik. Eta zer adierazi nahi izan dezue zuen bideoaren bitartez? Bideoak batez be aurkezten du alderantzizko mundu bat, non gizon bati, emakume bati egiten zaizkion, galderak egiten zaizkion, eta nola bizi duan egoera hori. Nahi izan dugu pixka bat erretratatu, eta horren bidez, gizon batean arraroak egiten zaizkigun galderak, plazaratzea. Eta bukatzeko, zer esango zenioke basauriarrei? Honelako bideoak egiten jarraitzea, honelako gaiei buruz pentsatzen jarraitzea, eta beldur barik jarrera sustatzea.